Con ilusión, alegría y dinamismo, desde el Hotel Restaurante Atalaya os dedicamos mucho producto, mucha ilusión y mucha alegría para todas las cantineras que este año han sido escogidas de ambos alardes. Felicito a ambas compañías. Disfrutar todo el mundo. Vamos a cuidar Irún entre todos. Creo que merece la pena el pueblo tan bonito que tenemos, que se está cuidando, que va a ser elegante hacia el mundo y algún día todos reconocerán nuestro trabajo hecho con ilusión. Zorionak nori eta badakizu nun gauden hemen txingudiko sarreran Atalaya zuen jatetxea izangoa. Ilusioekin egiten dugu gauzak eta benetan moixo handi bat denatzako. Eutsi eta gora Irún, animo! Atalayara hurbildu gara herri bazkariari buruz hitz egiteko eta hementxe daukagu alde batetik Ainhoa eta Nerea. Aupa, kaixo, hementxe gaude. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, dena prest, nola dijo antolakuntza? Bueno, ja darakagu dena prest, bagoaz poliki-poliki, oso animatuta gaude, así que bagoaz ondo. Ondo. Aurten gainera berrikuntza asko, hasiko gara pankarta eta bandera edo, ez? Bai, aurten berez egin nahi genuna zen, berrikuntzaren bat sartu azkenean kamiseta urteroko gauza da, eta jendea pixka berriz ere animatzeko eta ideia berriak sortzeko, kamiseten ordez, proposatzen da, kamisetaz gain, egitea pankarta bat edo bandera bat. Orduan horrek ere, talde guztiaren izenean bat aurkeztu daiteke, eta ez dira guztientzako kamisetak egin behar, eta igual ideia originalak eta politak ere ateratzen dira. Da, lehiaketa izango da igual, sari batekin, eta... Bai, izango da hori besti bezala lehenengo irabazleari emango diogu Portaventurarako bidaia. Eta hori, bakarka animatutena da diseinua bidali, igual logo bat, marrazki bat eta esaldiarekin, euskarazko esaldi batekin asko eskertzen ditugu. Eta hori bidaltzea guri bidali eta hori, besterik ez. Ez dute bandera bidali behartzen, ez dugu beharrik. Ekarpena ona izango da? Espero dugu baiet, beste irudi bat emango dugu, hola pixkat, ez dakit. Bai, kolore gehiago sartuko dugu herri bazkarean, ere nik uste dut, bandera kolorekin egiten baitugu ere kolore gehiago ikusiko da, eta polita izan daiteke. Gainera, aurten kolore berdea izango da protagonista. Bai, berdea, aurten, ja, bueltatzen ari gara betiko koleta zen azkenan, hartu jubiak. Pantone hartu ez, eta aukeratu. Ja, berde argia, berde ilunari gara, ja, pixka kolorekin jolasean. Zen, eskera, gira urte asko dara magutzagu ja, eta azkenean hori, errepikatzen hasi behar gara. Zergatik berdea, edo, Ez, azkenean, hori izan genituen kolore pare bat, azkenean talde guztiak berde aukeratu zuen, eta berdearekin aurrera. Kolore polita da, hola, deigarria, nahiko fosforito. Orduan, nik uste dut ondo geratu daitekela hori. Azkenan bilatzen duguna da kolore argiak sartzea, ia denak egititugu kamiseta beltzak edo txuriak, kuadrilla kamiseta bezala, eta orduan kolore puntu hori emateko. Sarrera 18 eurokoa da, eta euro bat errefuxiatuei dijoa. Bai, hori da, beste duela aurreko 2 urtetan egin duguna da euro horrekin gure udalekuak zea, gure udalekuentarako erabilitugu, baina aurten errefuxiatuen kontu egoera kinta guzti hori beraiei bidaliko diogu euro hori. Eta gero, aparte beste euro badakagu, horregatik dira 18 euro arten, eta beste euro hori Bazkarian topatuko zuten sorpresa txiki bat entzako da. Eta norekin jarri zarete harremanetan, edo nola izango da hori? Hori oraindik pendiente dago, bilatzen ari gara, baina orain batez ere ari garena da kontaktu guztiak egiten mailak, aulkiak, katerina eta dena, eta orduan gaude pixkat atope horrekin, eta aurrera egin nahian orduan hor taldean lanak banatu ditugu, eta norbait dabil hor bilatzen elkarteren bat irbo emateko. Herri Bazkaria urtero izaten da, arrakastatxua eta jende asko parte hartzen du. Zenbat jende sartzen da Fikobako bi aretoan. Aretotan, 3 izango duzue aurten? Bai, 3 areto ditugu. Lehenengo eta bigarren areto bakarrikan izango da Bazkariantzako. 1800 bat pertsona gongo gerala, nahiko txo jende. Eta gero ja 3. pabiloian egingo dugu hori da, dantza, jaialdia, musika. Eta orduan ja ateak egitzen dugu
arratsaldean jende gehiago etortzeko eta gurekin batera elkartzeko ere. Adinak izango dira kontuan? Bai, hori duela urte batzuk egiten hasi ginen, eta gero ja lehen urtean egin genuen 3 pabelloietara aldaketa, eta adinen kontuak nahiko ondo funtzionatu du, batez ere helduagoa den jendeak agian ez duelako 18 urtekoekin baskaltzen egon naiz, azkenean adin tartean abaria da, eta uste dugu funtzionatu dela orain arte. Goraipatzekoa da eta eskertzekoa da beti goti egiten duen lana, zorionak, baina hemendik mezu bat bidali behar diegu jendeari ez. Bai, guk hori asko lan egiten dugu, guk voluntarioak gara eta benetan gozatzen dugula hau egiten, baina nahi gustatuko ditzaiguk ere bai gure lana ere bai errespetatzea. Zen azkenean ordu pila bat sartzen ditugu eta ikustea gauzak pixkat gatzen gara pixkat gola. Bai, azkenean gauza erresak direla antolakuntzakoen argibideak jarraitzea. Bazkaltzen gode bitartean bazkaltzea eta ez janaria botatzea. Eta hori pixkat hilarak errespetatzea eta horrelako gauzak. Eta ere batez ere jendeari eskatu nahi dioguna da laguntza kalejira igotzerako orduan, fikoan jai guztiaren ondoren, voluntarioak behar ditugu pixkat musikoak besteko. Eta orduan norbait prest baldin badago laguntzeko, gurekin kontaktuan jartzea eta edozein laguntza eskartuko dela. Jarri eta prest zaudete beraiekin egoteko. Esan duzu kalejira aurten, nola izango da? Ainhoa? Jetxiera, San Juanetik fiko bara juteko bitxaranga izango ditugu, Peñapoteo eta Biloan, eta gero fiko batik igotzeko burrumba elektrotxaranga egongo da gurekin. Aurten orduan aldaketa? Bai, aldaketa eta gona. Pixka mugimendu gehiago emateko, bai, oso ondo, pozik. Izan zenuten prentxaurrekoa pasaden astean, esan zenuten ideia dela herrira ekartzea, antolakuntza eta Baskaria herrian bertan egitea. Bai, asmoa printzipioz hori da, eta horrekin lanketan hasi behar dugu, horretarako ere, aurrekoan esan genuen bezala, udaletxearen laguntza asko eskertuko dugu, eta azkenan bi parteen lanketa hori aurrera badoa eta leku proposamenak jasotzen baditugu, gure aldetik ere aldogun guztia egingo dugu hori gauzatzeko. Zailtasun asko daude, batez ere jende asko dagolako, eta lekurik ez. Edo leku gutxi. Leku gutxi. Hori da zakiguna, bai. Jende asko da, infrastruktura handia behar da, segurtasun aldetik eta dena, eta orduan hor gabiltza. Bueltaka. Eskerrik asko etortzeagatik, ez dakit mesuden bat gehiago jendearen bota nahi dizuten, edo... Ez, nik uste dut hori, pixkat errespetatzea eta lagunekin disfrutatzea horretarako egiten dugula langu, denek ondo pasatzeko. Ondo pasako dugu. Seguro. Eskerrik asko.